Sandra Bullockek eta George Clooneyk oraingoan soinean astronautaren jantzi espaziala dutela, satelite bat konpontzeko misioa dute. Espazioko zaborre urite batek ordea, espaziontzia hautsi eta bi protagonistak bakarrik eta galduta utzi ditu hutsaren erdian. Lurrera itzultzea izango da haien helburua. Fikziotik kanpo berriz, Alfonso Cuarón zuzendaria atmosferatik argoko errealitatea pantailaratzen saiatu da. Gravitate faltaren inguruko kontuak oso ondo daude eginda, oso nabarmena da espazioan daudenean soinurik ez dauela. Eta hori askotan ez da kontuan hartzen, ez? Zientzialari askorentzat inoiz espazioari buruz egin den pelikularik onena da Gravity. Astronauta askok ere txalotu dute lana. Buzz Aldrin izan da horietako bat, baina ez dut uste bakarri izan denik, esan dutenak, filmean hori ikusi dutenean ikusi dutela benetan bat zetorrela euren esperientziarekin. Film luzeak baina ez du aditu guztien ikusmina asetu. Desde el punto de vista científico. Ikuspegi zientifikotik hainbat akats ditu, baina zientziari buruz ezagutza handirik ez dagoenez, ez gara konturatzen. Ez da posible teleskopio espaziala, estazio espaziala internazionala eta Txinako estazioa elkarren ondoan egotea. No comparten órbitas. Zientzialarien iritziz pelikula bikainak gutxi dira. Zientzia gainditu gabeko ikasgaia izan da beti zinemarentzat. 2001, una odisea. Odisea en el espacio filmak xehetasunako sondo zaintzen ditu. Galaxien gerra bezalakoak, ez sorta horretan, hor sekulako batailak egoten dira, eta horren txuten ditugu soinuak espazioan, ez? Horrek ez du esankarik ez bururik. Akats batzuk utzikeriagatik bai, baina beste askotan beharrezkoak dira ikuskizunerako edo ildo narratiboari jarraitzeko. Hala gertatzen da film honetan. Utsak huts zientzia eta fikzioa batuta, ohorezko matrikula ez, baina bikaina, seguru du Gravitik.